Kaixo, ongi etorri enpresaren telebistaren elkarrizketa saiora, dakizuen bezala bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da Euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Bai Euskarari komunitateko entitateak ekartzen ditugu saio honetara, eta gaurkoan Azala kreazio espazioa ezagutuko dugu. Azala proiektu bizefaloa da, proiektu kulturala eta landetxe proiektua uztartzen ditu alde berean. Idoia Zabaleta Moranda proiektuaren sortzailea eta gaur gurekin dugu Idoia. Kaixo Idoia. Egunon, kaixo. Konta iguzu, zer da Azala? Esan duzun bezala, Azala bi buruko edo bi adar luzeko proiektua da, eta alde batetik hori proiektu kulturala, sorkuntza artistikorako espazio bat landa eremuan, eta beste aldetikan, hori ez, alokatu egiten dugu baita eta aldeentzat, hemen bere bati gorputz praktikak eta egiteko. Arabako hegoaldean gaude, La Sierra herri txikian, herri beragoian, 12 biztanleko herritxo honetan, 5 famili bizi garela, eta jada Azalak bete ditu 16 urte. Udara honetan 16 urte egin ditugu. Hementxe gaude Ja, oraintxe dela lainotuta, baina ederra. urte asko da mazue orduan, ezta? Proiektuarekin, ze beharretatik edo sortu zen proiektua? Barkatu berriro? Ez ditut Ze non. beharretatik, zein izan zen, ez? Proiektua sortzeko ikusi zenuten beharra edo nola sortu zen? Ni besteak beste dantzaria naiz, dantza ikasi nuen, dantza garaikidea, eta 20 gaztetasune garai horretan, kanpoan negoela, ikasi nuen, hemen Bartzelona, kanpoan ikasi nuen gaztetasun hori baimenduta, eta baina hori ez dakit zenbat diren, baina 25 urte gehien jota, nengoen lan egiten Gironan, Animal a la Eskena Malpelo dantza konpainiarekin, eta beraiek momentu horretan ari ziren horrelako ideia bat antolatzen eraikitzen, astapenetan zeuden. Eta beraien referentzia baita zen, Estatu Batuetan, hainbat dantzari, 70. hamarkadan lan egin dutenak, Steve Paxton, eta dantzari ospetsuak, beraiai Estatu Batuetan zeukaten nola bizitza eta sorkuntza, landa eremuko bizitza eta sorkuntza artistikoa elkarrekin bideratu zizaketen proiektua martxan jartzea, ez? Horrelako filialitate batean ari naiz, ez? Ja hauek ni baino nagusiagoak ziren Maria eta Pe, Malpelo konpainiakoak, horretan zeuden, eta gaztetasun horretan horrelako proiektu bat bizitzea barrutik, beraiek geunden laguntzen, nire laguna Juan González da Azalaren kidea orain ere, eta nire bikotea oraindikan ere, eta urte askotarako. Han zegoen, bera ez da artetik etortzen, baina bai naturarekiko, ingurugiroarekiko maitasun batetan oinarritzen zen bere desiera ere. Eta orduan, hori, gaztetasun horretan, horrelako proiektu bat bizitzea gauza garrantzitsua da. Eta nolabait esan genuen, Euskal Herrira bueltatzen gara, Euskal Herria bueltatu nahi nuen, Euskal Herria biziki maite dut, baina bueltatzerakoan horrelako proiektu bat martxan jarriko dut. Gaude 80. hamarkadaren bukaeran. Erdi aruntz, eta ez naiz etorriko dantza konpainia bat egitera, ez nuen nire burua horretan ikusten, baina bai espazio bat nun arte garaikidea, nun artista gonbidatzen dituzun, eta aldi berean landa eremuan zaude, eta landa eremutik ere beste bizi lerro bat baita ere ekonomikoki manejatu kudeatu dezakezun, hori bazen momentu horretan ametsa, eta ja ametsa horrekin amets eta irudimen horrekin oso garatuta etorri ginen, bueltatu ginen ona, oraindik hainbat gopegin bizi izan ginen, baserri batean,
Eta gero, hori, oso kasualitatez, zirkunstantzia kasualitatez, leku hau Erribera goian topatu genuen. Eta hasi ginen, amets hori, ametsa bat zena, eraikitzen. Mhm. Pentsatzen dut garrantzikoa da bela, bueno, sorkuntza horretan ere, landa inguruneak, ez? E, ez dakiz zer eskaintzen du, ez? Sorkuntza horretarako landa ingurune batean egoteak. Bai, Joan eta bai biok Gasteizen hasita ginen, ez? Eta Gasteiz nola herri handi bat da. Osea, hiri bat da, hiri txiki bat, herri handia ere, eta, bueno, bueno, biak, bai Joan eta bai biok osea, hiriak asko gustatzen zaizkit. Osea, Bilboren fan nahi. Baina, bueno, hori, adin horretan ja hiri bat, osea, herri txiki batean, osea, herri handi batean bizitzekotan goazen benetan herri txiki batean bizitzera, ez? Landa eremuak zer da eskaintzen duena. Kasu honetan konkretua arte sorkuntzarako azalak baimentzen duena da horrelako isolamendu sentsazio bat, alde batetik hemen daukagu Tuio mendikatea eta daukagu hartadi ederra, eta orduan ematen du horrelako gauza silvestria eta gaudela beste, eta aldi berean ere nola dagoen espazio eraikita, aldi berean oso modu intentziboan lan egin dezakezu ere, ez? Orduan, baita ere garbi utzi behar dugu nolabait arte garaikidea hirietako gauza badela, hirietako produktua dela, ez? Baina eta artea bera ere dago, artea besteak beste, baina bueno, kudiatzen dituen denborak oso azkarrak dira, oso ansiosoak dira, batzen zara ensaiatzeko, baina jun behar duzu beste, bueno, nola gaude guztion horretan, ez? Denboraren makina horretan, eta hori, landa naturak, hori bai edo bai, lasaitzen du. Denborarekiko kalidadea, denborarekiko harremana beste bata. Da aldi berean da lasaia, baina aldi berean da intentsoa ere. Eta horrek nolabait baretasun eta intentsitate horrek oso ondo datorkio sorkuntza prozesuei. Artistok gaude horretatik kanpo, hirietan gaude, dena da azkarra, egin behar dituzu hainbat gauza, ez dakite ulerterazten ari naizen, baina bueno, bai, naturak hori ematen du. Una bajada tierra esango genuke, ez? Lurrak, ziur nago ere gauzak gertatzen direla inkluso kimikoki eta fizikoki. Aldi berean ere, esan dute, sorkuntza prozesu askotako krisi potentenak ere horrelako ingurunetan eta azalan eman izan dira, ez? Baita ere da leku ona krisietarako. Krisiak kudeatzeko leku aproposak dira hauek. Zu dantzatik zatoz, baina ez dakit horre dantza bakarrik, dantzako artistak bakarrik egoten dira, no beste disiplina batutako artistak ere biltzen diren azalan. Bai, beste disiplinetakoak. Oso astapenetatik, baita ere gara honetan Isi Arrozaz geneukan lankidea, biak oso gertu eta bera idazlea da, eta bai literaturatik. Bueno, gaur daude etortzen Dirdira Lab laborategia, baita ere azala oso aproposa da laborategietarako, artisten arteko topaketetarako, eta gaur Dirdira Lab da zinegileen topaketa bat, musikariak, antzesleak, idazteko oso leku aproposa da, baita ere aktivismoan, ari gira gauza asko egiten, nun ez da bakarrik artea, hola, como puro, baizik eta nun artea eta beste, landa eremuko edo naturako edo soziologiako ikertzaileak batzen diren, izatez, bi aste barru ere Europear proiektu bat dator, nun eskola eta artea uztartzen dituzten investigadores, hausnartzaileak datoz. Bueno, batuko gara, nik ere barne. Ez dakit lehen aipatu duzu, ez? Kataluniako eredua, estatu batuetakoa, hemen inguruan beste horrelako proiekturik badago? Araba da, benetan salbuespen, ez dakit salbuespena, baina Araba dago momentu alde horretikan, nola baitegu gauden arte, sortzaileak bultzatzen oso momentu eder batean. Dago gure bihotziko lagunak Garaion eozaetan dago, baita ere landa eremuan, oso proiektu
ederra eta nolabait hori azalarekiko osagarria, eta gero orain dauden ere hor Jodion dago faktoria kultur proiektua ere oso, hori ez dago landa eremua, baina badago como loperi urbano, oso proiektu ederra ere, orduan Araba bezalako proiektu, osea, lurralde txiki honetan horrelako hiru proiektu landa eremuan eta kokatuak eta ja direla referentzia bai Euskal Herri mailan, bai estatu mailan, eta bueno, uste dutela oso gauza berezia. Eta gero, edonola, bai azala, bai garaio, baina, bueno, orain azalari buruz ari naiz, oso konektatua dago baita ere hirietako proiektuekin, osea, bai, bueno, ziur izango ditu dela baratza, mostrenka, zazekin, osea, badago, eta gero, Bilborekin ere oso konektatua dago, eta estatu mailan, osea, horrelako proiektu bat ez dauka zentzurik, horrela bere, nahiz eta hori da ematen duen kutsua, hemen zaudela horrela oso isolatuta, oso konektatuta gaude, bestela ez dago egiterik. Ezken finean Euskal Herrian ere landa eremua hiriarekin oso gertu dago, ez da, ez? Bai distantzia aldetik eta bai bizitzeko, ez? Bai, eta hori da, eta kulturalki ere ez, bueno, oraindik ez daude belaunaldirik non ez daukate edo aitonaren amonaren etzea herrian, hori oraindik oso gertu dago, eta baita ere, e, naturarako edo mendira joatea edo paseo, gauza guzti horiek kulturalki hortze daude, eta orduan nahiko gauza arrunta da tarte hori, paso hori, osea, ez da bat ere bortitza. Eta izatez ere, alderantziz ere, herrietan bizi diren pertsona asko betidanik ere bere beste etxe bat izan dute hirian ere, edo negua pasatzeko, orduan nik ez dut uste erabat banatua, osea, inolaz ere banatua dagoenik landa eremua, parte da, parte gara, ez? Bai, Euskariei ziurtagiria duzu, ez da? Ez dakit zer ematen dion Euskara kazalari, zuek Euskaraz eskaintzen dute zerbitzua lan ere Euskaraz, zer da Euskara azalarentzat? Bai, lantaldean lankideak hiru gara, ni euskaraz hitz egiten du, ama hizkuntza bezala euskaraz hitz egiten dudan bakarra, katik ikasi du, eta oso ahalegin handiak egiten ditu, eta asko gustatzen zaio, oso euskal zalea da, eta botatzen da, Joanek ez du euskaraz hitz egiten, orduan hortze gaude, egia da, azala mugitzen den arte testu ingurua euskal zalea dela oro har. Beraz, hemen euskeraz asko entzuten da. Gero, Araban eta Arabako hegoaldean dagoen euskararekiko konplexutasuna ere ezagutzen dugu, ez? Eta hor, gu saiatzen gera lugun guztia egiten, baina, semeak ere, langraitzen ikasi dira, eta langraitzen ere euskara ez da entzuten. Hor, konplexutasun horretan gaude, horretan lanean, ez dugu gai oso konplexua eta ederra, ederra alde horretikan ere, konplexua delako, eta gu saiatzen gera, hor gure aldugun aldugun guztia egiten, ez? Zuzeu dantzaria eta koreografoa zara. Ez dakitxo erain bazabiltzen olako proiekturen batian, edo... Ni beti nabil, egia da azala bezalako proiektua kudeatzea da lan handia, nire lehendabiziko energia aldetik eta inkluso ekonomia aldetik lehendabiziko lana, kudeaketa eta orduan bitartekaritza kulturala eta horrela langile kulturala bezala, egia da azala bezalako proiektua pentsatzea eta nola garatzen dijoan, niretzate bada gauza artistikoa, bada, azala bera bada horrelako obra bat, berez biziri dagoen obra bat, eta orduan, eta hori nolabait legitimatzea ere gustatzen zait. Baina, aldi berean gero ni ere beti nago nire gauzatzuak egiten, ze beharrezkoa ditut, motore bezala, eta orain naiz artistak idea, justo kasualitatez, 2 urtez, 24 eta 25, Azkuna zentroan. Beraz, ostegunero noa, Azkunara, hemen dikan irten, hemen landa ere motikan irten, eta hor indautzu
auzora erdiraino jun eta horre ari naizen nire lana garatzen ere, bi espazioen artean, eta hori ere ari da polita izaten. Eta gero ni ere, eneri duela, bueno, pandemiatik ona, ez? Ze herrian ere pandemian gauza asko egin ditugu, komunitate energetikoa, osea, la sierra, hainbat gauza egin izan ditugu, eta ni ere asko ari naiz begiratzen kanpora eta basora. Eta orduan orain basoa eta zuhaitzak, lurra, zuloak egitea lurra, osea, hor banago, osea, ingurune hau, artadi hau, niretzat laborategi tailerra da orain. Eta ari naiz horrelako nire ditzen dizkiot como praktika somatikoak eta gorputza eta zuhaitzak eta lurra eta hor gauza batzuk garatzen, bai. Gero oso Oso modu ondo. desberdinetan publikatzen direnak, baina bai hor basoa laborategi bat bezala bai. Oso ondo, Idoia, benetan proiektu interesgarria, eta segi dezazuela beste hainbeste urtetan edo gehiagotan proiektua garatzen. Vale, mila esker, claro, espero dezagun bai. Eta zuekin.